gazte helduak, bai? Eta gero ikusiko zuek gazteak izango dira 16-24 urte bitartean, determinatu zehaztu egin ditugunak, eta gero gazte helduak 25-34 urtetara, bale? Hor kokatu egin ditugu. Bale, eta esan dakoa, hezkuntza, erlazioak eta integrazio pertsepzioa da aztertuko duguna datu hauekin. Hezkuntza arloarekin hasiko gara. Bueno, EABik, inkesta honek galdera bat egiten du, eta da, ikasketa arautuak egiten dituzu, bai? Hau da, 16 urtetatik gorako gazte, kanpoan atzerrian jaiotako gazte hauetatik, zenbat pasatu dira gure hezkuntza sistematik? Guztut hori oso elementu garrantzitsua dela, bai? Guztiak dakigun bezala, gure hezkuntza sistemak, hezkuntza formakuntza ematea zaratago, bai? Gure sozializazio prozesuan gakoa den elementu bada, bai? Eta integrazio prozesuetan, gazten arloan eta haurtzaroan gakoa den elementua da. Segun zein da bizitzen duzun hezkuntza prozesua, bai, hezkuntza arloan bizitzen duzun prozesua, horrek modu batean edo bestean eraginako izango ditu. Eta gurean baita ere, dauka beste elementu oso garrantzitsu bat, eta da hizkuntzarena, bai? Denok dakigun bezala, eta datuek horrela adierazi egiten dute, hezkuntza izan da gazte migratzaileak euskalduntzeko dugun eta izan dugun erramientarik nagusiena, eta horrek datuek adierazten dute. Bueno, zera esaten digute datuak, esan dizuedan bezala, inkesta honek 2010, 2014, 2018ko datuak erakusten dizkigu, hemen gutxira 2022koak ere izango ditugu. Bueno, hemen ikusten baldin badutugu gazteak, bai, gazteak izango liratezke 16-24, eta gazte helduak 24, 25, 34 urtetakoak, bale? Ikusten duguna da, zelan gazten artean gehienak pasatu egin dira gure hezkuntza sistematik, bai? 167 bat 2010ean, 152 eta 119, bai gaur egun bai lehenik zelan da 2014ean, eta 160 eta 119 aurretik. Baina ikusten dugu zelan pasatu ez diren hoienen portzentaia gero eta txikiagoa den, ez? Hau da, gero eta gehiago migrazio prozesuak eta migrazioaren errealitatea estabilizatzen diren heinean, bai, eta egituratu egiten diren heinean gure gizartean hezkuntzatik pasatzen diren migratzaile kopurua gero eta handiagoa da. Eta hori ikusten dugu beste belaunaldearekin aldaderatu egiten baldin badu, hau da, migrazio hemen Euskal Herrian eta bai estatuan migrazioak hasi egin zirenean, gehiago 1988, 2000 urtean, momentu horretan hasi ziren migrazio prozesuak atzerritik, belaunaldi hori ez, momentu horretan 25 urte dituztenak, 34 urte bitartean, gehienak ez dira pasatu, ez ziren pasatu gure hezkuntza sistematik, eta ja 25 urtetik gorakoen artean, gehienak, 188 bat adibidez 2018an. Bale, eta nondik sartu dira hori baita ere garrantzitsua jakita, ez? Hau da, zer egin dute gure hezkuntza sisteman egin dute errekorrido guztia, bide guztia, edo bakarrik sartu dira ja momentu zehatz batzuetan. Bueno, kontutan izaten baldin badugu, hauen artean, horietariko asko gazteak eta gazten helduen artean desberdintasun nagusi bat dago. Hau da, gazte helduen artean gehienak reagrupatuak izan dira. Etorri ziren ja, gazteak zirenean, agian 10, 12 urteekin, eta kokatu ezagun gure burua 2000 urtean, kokatu ezagun gure burua 2005 urtean, bai? Eta aldiz, gaur, 2018an, 16-24 urte zituzten horien artean, gehienak baita ere hauek atzerrian jaio dira, beraz, familiak ekarri zituzten, baina ja oso txikitatik etorri dira, hau da, hemen badago bigarren belaunaldi deitzen diren horietariko askoek, eta datuek argi eta garbi erakusten dute, ez? Ikusten baldin badugu HH, aurrezkuntza, bai, 16 eta 24 urte bitartean, 2010ean 6,6 izan zen, hortik pasatu zena, 9,4 2014, baina ja 2018an 20 pasatu egin du errekorrido hori, bai? Eta ikusten duguna da, zelan, HH, lehen hezkuntza eta DBH bitartean, hor daukagun, derrigorrezko hezkuntza egin duten gehienak, hau da, 16 eta 24 bitartean, hor kokatu egin dira, horrek esan nahi du, eta gainera datuek
2014 18 tendentzia horrek erakusten du zelan datu horiek gogorantz jotzen dute, hau da, ondorio bat, gazteen artean, gazte migratzaileen artean, ikusten da gure hezkuntza sistematik, modu batean, maila batean edo bestean, pasatu egin direla gehienak. Aldiz, bai, gazte helduen artean, hor ikusten dugu zelan datuak desberdinak diren, bai, ja, portzentai handiagoa agertzen da lanbide heziketa batean, klaro, agrupatuak izan ziren. Bai, DBH portzentai handiago bat, baina aurrezkuntza eta lehen hezkuntza portzentai asko basuagoak dira, bai? Segurazki joango bagina, eta horri beste jardunaldi batzuetan aurkeztu egin ziren datuak, ez? Etorkinen portzentaia ereduetan, A, B, D ereduetan, eta baita ere lehen hezkuntza DBH-en eta bar, beti agertzen da B eredua eta eredua asko handiago ematen dela batxilergoan, bai, eta lan heziketan bigarren gazte heldu hauek izan dira hor kokatu egin direnak. Bale, beste gai garrantzitsu eta fundamentala hizkuntza ereduak, bai? Gainera, gaur egun puri-purian dagoen eztabaida daukagu, bai, hezkuntza lege berria dela eta hemen beti egon da, hezkuntza eredua eta hezkuntza eta migrazioen artean segregazioa, hizkuntza eta gai asko daude, bai? Baina hor oso sensible izan den gai bat beti izan da norantza bideratu egin diren gazte migratzaile hauek. Zerraitik esaten dugu hau? Zertik, esan dugun bezala gazte hauek atzerrian jaio dira. Datu hauek hitz egiten digute atzerrian jaio diren gazte hauengatik. Orduan, gure sistemara sartu egin dira, ez dira hemen jaio eta familiek ez dute erabaki. Ez da hemen jaio den ume bat, eta ni erabakitzen dut zer edutan jartzen dut baitzik, eta kanpotik etorri dira, eta etorri egin direnean, hauetariko asko, segurazki, heldu egin dira, gainera, matrikulazio epetik kanpo, bai, eta hor biderak eta bat eman da. Eta honen inguruan eztabaida asko dago. Ia honek zerako erlazioa izan duen segregazioarekin, adibidez, zerbait kontzentrazioak zentroetan, eta eztabaida asko dago. Zer esaten digute datuek? Datuek esaten digute, gazten artean, 16 eta 24 urteen artean, hizkuntza eredu jakin baterantz bideratzea, bai eman dela, 175, 79 eta 49, bai? Gehiengoa izan dela 2014 urtean, baina ja tendentzia bat ikusten dugu, bideratze hori gero eta basuagoa izaten ari dela, bai? Eta baita ere ikusten dugu ereduak. Gazteen artean ikusten dugu zelan 2014-2014 urtean A eredura bideratu diren gehienak, hor 176 izan dela, baina 2018 urtean jada aldaketa batzuk ikusten edo nabaritzen hasten dira, bai? Hemen ikusten dugu 54 bat esaten dute A eredura, gehiengoa, baina ja 33 bat B eredura eta ja 22 bat baita ere D eredura. Hau da, hor bideratze horietan baita ere aldaketa batzuk hautematen dira. Zer gertatu da gazte helduekin, 25 urtetik gorakoekin, gehien, hemen kenduta 2014 urtean gehienak ez dira ez ziren bideratu, baita ere ikusi beharko da zein adinekin heldu ziren, baina bideratu ziren artetik gehienak A eredura, eta horrez da aldaketarik apenas eman. Orduan hor, ikusten dugu, berri ikusten dugu gazte migratzaileen artean adinak garrantzi handia duela. Desberdina dela 2005 urtean etorritako bat, edo 2012 urtean etorritako bat, edo 2010 urtean etorritako bat. Badago beste galdera interesgarri bat, eta da ikasle etorkin kopurua eta ikasleekin arazoa. Galdetu egiten zaie, ia eskolatu zintuztenean ikasle etorkin asko zituen ikastetxe batean eskolatu zinen, segregazioarekin ere bat erlazionatutako gaia, ez? Hemen, eta gero, arazoak, ez? Hau da, ikasleekin arazoak arraza erlegio edo kulturagatik izan dituzu, hau da, isolamendua pairatu duzu edo gaitzespena pairatu duzu, isolamendu izango litzateke larriagoa, gaitzespena baino, baina, biak larri. Hemen, datuek zer esaten digute, hemen bai ikusten duguna da, ikasle etorkin asko dituen ikastetxe baten eskolatzea, bai hori gorontz jo duela.
gutxiengoa da, bale? 23 2018 urtean, baina 23 bat da orain, eta 20 bat izan zen 2010 urtean. Hala ere, gehiengoak ez dauka pertsepzio hori. Hemen baita ere, klaro, hau galdera bada. Hau inkesta bada eta galdera bada. Orduan hemen ikusten duguna pertsepzioa jokatu egiten dutena, ez? Eta gero, ikusten dena da, isolamendua pairatu dutenak, 9,8 bat dira, gehiengoak dio ezetz, baina gaitzespena ja da, 4 puntu gora egiten du, 1,3 batek. Isolamendu ez, isolamendua oso egoera larria da. Baina gaitzespena, ja 1,3 bat da, bale? 1,10 bat da gehiago, eta ez da, hemen baita ere pertsepzioa sartu egiten da. Joaten baldin gara, gazte helduen datuak ikustera, ikusten dugu zelan datuak datuak desberdinak diren, ez? Pertsepzio, hau da, ez daukate pertsepzioa ikasle etorkin asko zituzten ikastetxetan eskolatu zituztelako, baita ere garai horretan, bereiek gure hizkuntza sistemara barneratu ziren garai horretan, ikasle etorkin kopurua ere basuagoa zelako, agian horrek baita ere jokatu egiten duelako, bale? Horan hori kontutan izan behar dugu. Baina ikusten dugu, isolamendua 8,5 2008 urtean, eta gaitzespen aldiz 5,7, hau da. Beste, ikusten da baita ere, hezkuntza sisteman beste bide bat, edo beste realitate bat bizi izan dutela. Harremanak eskolan, hauakoa da baita ere, segregazioari buruz hitz egiten dugunean, daukagu segregazio geografikoa, ez? Bai? Non kokatu egiten zara, ze zentrolazoa, baina gero baita ere daukagu segregazio soziologiko bat. Norekin harremantzen zara, edo norekin ezaren harremantzen. Bai? Hor daude beste dimentsio horiek. Galdetzen da, harreman esklusiboa edo nagusike beste ikasle atzerritar batzuekin daukazu, edo harreman esklusibo edo nagusiki jatorri edo kultura bereko beste ikasleekin daukazu da. Zu zaude beste gazte etorkinekin, edo beste gazte etorkin eta zure kulturakoekin. Bai? Eta hemen ikusten duguna da, zelan da, 2018 urtean gazten artean, 8,3 diola, ni ikasle atzerritarrekin eta nire kulturakoekin. Baina gehienak ez dira horrela erlazionatzen. Eta ni ustut hori dela datua, eta gainera 80% hori mantendu egiten dela urteen poderioz. Hor, 8,3 horretan zerbait gertatu daiteke, baina oraingoz 80%, baina gehiago da guztienikin harremantzen dena. Hori garrantzitsua da. Eta ikusten duguna da, gazte helduen kasuan egoera nahiko berdina dela. Jarraitu ezagun erlazioekin, norekin erlazionatzen dira, non igarotzen dute bere aizialdia, lehen izan aurretik izan dugun ponentziarekin erlazionatuta. Hemen eabik galdetzen du aizialdia eta parteatzeari buruz. Norekin egiten duzu zure aizialdia, eta gero parte hartzen baldin baduzu, elkarte, talde edo dana delakoan, norek ze elkarte motatan edo ze talde motatan parte hartu egiten duzu, ez? Aizialdian, hemen ikusten duguna da, gradazioa daukagu, nire familiarekin bakarrik, nire jatorri eta kulturako pertsonekin bakarrik, inoiz ez nire jatorri eta kulturako pertsonekin, eta gero mota guztietako pertsonekin. Hor gradazio antzeko bat ikusi dezakegu erantzun hauetan. Zer esaten digute emaitzek? Emaitzek gazten artean, 16 eta 14 urte bitartekoetan begiratzen baldin badugu, beren aizialdia gero eta pertsona anitzagoekin egiten dute. 2010an 171,7 batek mota guztietako pertsonekin egiten zuela zioen, eta 2018 urtean 183 batek. Beti izan da gehiengoa, baina gainera ikusten dugu zelan, ideia hori ez, agian honek ere klitze asko kendu ditzazke. Ideia hori ez, etorkina bakarrik etorkinekin eta bar, segurazki hemen datuetan sartzen baldin bagara, jatorriak eta bar, agian desberdintasun batzuk ikusi itzazkegu. Baina, ideia honek estereotipo bat baita ere, estereotipo baten kontra jotzen du, beraie bakarrik beraiekin egoten dira, ez? Datuek ez diote hori. Eta gero,
Aisialdiko elkarte edo taldetan parte hartzen duzu? Ba, bueno, gehiengoak ez du parte hartzen, euskal gizarte osoan bezala. Horre egin genuen bere momentuan ikerketa bat parte hartzeari buruz, eta bueno, parte hartze maila etorkin eta bertakoen artean oso antzekoa da, bale? Baina hemen ikusten duguna da, gehien bat parte hartzen dutenen artean, bai, elkarte edo taldetan parte hartzen gehienen artean, mota guztietako pertsonak dituzten elkarteetan parte hartzen dutela. Eta segurazki hemen, adibidez, kirol taldeek pisu handia daukate. Hemen kirol taldeak sartu egiten direlako, ez? Garrantzitsu interesgarria da kirol taldeen funtzioa nahazketa sortzeko, bueno, Raule komentatu duen bezala, kirolak izan dezakeen eta aisialdiak izan duen indarra. Gaztelduen artean, aldiz desberdintasun bat ikusten da, hor ikusten da erlazioak agian homogeneoak direla, ez? Naiz eta ikusten den denborarekin berantz egin duela, 2010 urtean, 21 bakarri bere familiarekin zegoen, kontutan izan dezagun 2010 urteko egoera. Bai, ez zegoen ere immigrazio askorik ez zegoen, eta bereien aukerak beste pertsona batzuekin erlazionatzeko ez ziren ere hain handiak. Orduan, familiak pisu handia zeukan migrazio prozesu horretan ere pisu handia izan duelako. Gaur ez gaude 2010 urtean. Orso egoera desberdin batean gaude. Eta orduan ikusten dugun bezala, baita ere, gazte helduen artean, beraien erlazioak gero eta nitzagoak dira mota guztietako jendearekin. Eta parte hartzeari dagokionez, hemen ikusten dena zela, ez parte hartzearen portzentai hori gero eta handiagoa dela. Baita ere, segurazki hemen, ja adin honetan, lana, familiak, eta bar beste gure denbora kudeatzeko beste edo gure denbora baldintzatzen duten beste elementu batzuk agertu egiten dira. Bai. Erlazioetan zailtasunak, ez? Hau da, erlazionatzeko zailtasunak eta hemen EABik galdetzen du arazorik daukazu, horrela galdetzen du, zaitasko gustatzen, bai, horrela esaten du, ez? Talde autoktonoetako pertsonekin integratzeko zailtasunak dituzu, hau da, bertako jendearekin integratzeko erlazioak izateko zailtasunak dituzu, eta etorkinekin, baita, klaro, etorkinekin erlazionatzeko zailtasunak ditugu, beti begiratzen dugu etorkin bertako, ez? Baina etorkinen artean, jatorrin artean, gauza asko dago, eta aniztasun oso handia dago baita ere, hori ere kontutan izan behar dugu. Zer hemen argi eta garbi ikusten duguna da, gehienak ez dituztela arazorik. Eta lehen esan dugun bezala, 183 batek 2010an gazteen artean, 183 bat 2018an gazteen artean, Eta beste etorkinekin baita ere oso antzeko datuak. Gazte helduekin aldiz, portzentaiak pizkat basuagoak dira, baina oso altuak izaten jarraitzen dute. Orduan honek, erlazioak, interakzioa, hemen berriro ikusten dugun elementu bat. Eta azkenik, agian hau barne biltzen duen, ez, dimentsio guzti hauek barne biltzen duen gai bat, eta da integrazio pertzepzioa. Zelan neurtzen dugu integrazioa? Zer da integrazioa? Horrei buruz asko eztabaidatu dezakegu, baina, ikuspegi garatu egin du integrazio indize bat, multidimensionala dena, eta gai asko eta faktore asko erabiliz, oso ondo dagoena, baina badaukagu integrazioa neurtzeko beste modu bat, zuzelan sentitzen zara. Eta hau da, pertzepzio subjetiboa. Pertzepzio subjetiboan gauza asko egon daitezke, baina modu bada. Eta gainera, EABik honi buruz galdetzen du. Eta zer agertzen da? Hemen ditut, aldaraketa bat egin dut, 16-24 urte, hemen daukagu bat ere, oso gutxi, nahikoa edo asko. Zer ikusten dugu? Argi eta garbi ikusten duguna gazteen artean, integrazio pertzepzioa asko, gehiengoa da, nahikoa edo asko diotenak gehiengoa direla, eta gutxi diotenak 14 batean inguruan kokatzen dara, baina beste dinamika interesgarri bat ematen da. Ez baldin baitu, askotan nahiko eta estatistikan nahiko eta asko batu egiten dugu, baina ez dut batu. Eta zer esaten dugu? Nahiko bere egin duela, baina asko nabarmen egin duela gora. Orduan honek zerbait esaten dugu, aurreko datuekin erlazionatuta dagoena.
Gero, gaztelduen artean oso tendentzia antzeko bat agertzen da, bai? Nahikoa da gehiengoa, baina nahiko txigo da asko esaten dutenak, eta hemen desberdintasun bat ikusten dugu besteekin. 35 urte gorako migratzaileekin, bale? Gehiengoa izaten jarritzen du nahikoa edo asko diotenak, bale? Gutxi 14 hori, baina hemen horrelako estabilizazio bat ikusten dugu, ez dugu desberdintasun hori ikusten, bai? Eta bukatzeko, datu hauek erakusten digutena zelan, hezkuntzaren dimentsioa begiratzen baldin badugu, gure hezkuntza sistematik gero eta gehiago pasatu egiten dira, eta klaro, hauek 2018ko datuak dira. Interesgarri izango litzateke, pena da datu hauek orain ez izatea, bertan jaiotako euskal gazte berri hauek, euskal gazte hauek, bere gurasoa atzerrean jaio egin direnen datuak, interesgarriak izango liratezke jakitea. Baina ikusten duguna da, gure hezkuntza sistematik gero eta gehiago pasatu egiten direla, gure hezkuntza sisteman daukaten dituzten harremanak eta izan ditzazketen arazoak egon badaude, baina beraien pertsepzio subjetiboan, bai, eta horre Raulek esan duen kontu batekin oso kontu interesgarri bat esan du, ez? Migrazioa begiratzen ditugunean gu beti ez, zerraiti migratzen dute behar badaukatelako, eta ez dugu ikusten beraientzako migrazioa, bai, izan daitekela oportunitate bat. Beraientzako baita ere agian gure hezkuntza sisteman ematen diren arazo asko, eta bizitzen dituzten arazo asko, agian beraien ikuspuntutik arazo horiek erlatibizatu egiten dira modu batean edo bestean, askotan baita ere bere bizipenen barne kokatu egin behar direlako. Hor egon daiteke eztabaida bat, eta orain esan duan honek ez du bat ere erlatibizatzen hezkuntza sisteman ematen diren arazoak eta gatazka, baina uzut ideia interesgarria izan daiteke. Eta gero erlazioak agerian utzi dute, gazte migratzaileak erlazioa anitzak dituztela. Erlazioa anitzak dituztela, bai? Eta agian hor honen inguruan ematen diren estereotipo eta klitzen inguruan, agian ondo legoke bakoitzak aztertzea bere zelako erlazioak dituen berak bere eguneroko bizitzan, eta azkenean gu erlazionatzen gara, erlazionatu nahi dugunekin. Eta hori guztiek daukagu eskubidea hori egiteko, bai? Eta bukatzeko, tendentzia da integrazioaren pertsepzio subjetibo horrek gora egin duela, bai? Eta hau panoramika hau ekartzen izuen, askotan datu hauek ez direlako hainbeste ezagutzen, eta agian argazkia osatzeko interesgarriak izan daitezkeelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arkaitz. Hain 8-10 minutu daukagu, galderik egiteko edo gogoetarik egiteko, eta hasieran agurra egin dudanean azkar egiteatik ez dut azpimarratu eta orain aprobetxatu nahi nuke, esateko, aurtengo edizioan ahalegin du gara, ze ahaliketagien aukere ematen gazte hori parte hartzen lehenengo pertsonan, nolabait, kafe hartutakoan izango dugu aukera hori begira gazte izateko, dena den oraingoan ja giroa, berotzeko nolabait, gonbita luzatzen dizuet gazte hori ere parte ardezazuten orain galderak egiteko edo nahi duzuna parte hartzeko publiko moduan ere. Gero gaur eta bihar bitartean izango dugu aukera asko, etorriko dira gazte batzuk programa ezberdin askotatik, baina orain ere gonbitea egiten dizuete hitz egiteko, bai, nahi duzunean. Bale, eskerrik asko, ni neu. Eskerrik asko. Aurkeztu zure burua mesedez. Aurkezteko zure burua mesedez. Bale. Amaia García naz eta, unibertsitatetik etorten naiz, HU-tik. Arkaitzentzat izango da matizi txiki bat jakin nahiko nukelako. Aipatu da edo agertu da nola ereduko aukeraketan, jeitzi dala portzentaia eta igo dala beredukoa. Eta galdera da, hori zergatik izan da, ereduko eskola gero eta gutxiago dauselako, edo aukeraketan benetan aukeratu dugulako, dutelako beredua.
Bai, ziurazki ez dakit, ez dakit galdetegiak horren inguruan zehose aipatzen duen ala ez. Eta aipatzen ez badute datu hori, zuk ze uste dozu, zergatik aukeraketa hori izan daiteke, osea, ze aldaketa nabaria izan da. Bueno, eskerrik asko, Bai, bueno, beste galderik baldin badago, eta gero erantzuten du danak batera. Hola, buenos días. Iñaki de Vitoria, programa de educación de calle y programa sociocomunitario Goyan. Respecto al Observatorio de la Juventud, sí que me parecería interesante, no sé si están disponibles los datos, no de las cantidades por territorios históricos, sino el porcentaje que suponen con la población general, porque sí que nos daría una visión más concreta y sobre todo si ya los datos podían estar por zonas o por barrios. Y en el caso de Ikuspegi, Arkaitz, sí que me parecería interesante si disponéis de los datos también por territorios históricos, porque Álava y concretamente Vitoria, el tema del modelo A es significativo y dudo que esos datos, esos porcentajes se reprodujeran en determinadas edades cuando hay institutos, macroinstitutos de esos de 1000 alumnos en los que las pocas decenas de personas de comunidad rectora que pueda haber también tienen otro eje que les atraviesan, que suele ser la vulnerabilidad o la desprotección social. Besteren bat, eta egiten dugu gero irunaka, ez? Hora maieran, Sergio maieran. Egunon, Josef Naiz. Voy a hacer una pregunta, pero no sé que si me ha quedado claro personalmente, pero sobre el tema de la encuesta. Que cuando se refiere a juventud, a jóvenes de origen extranjero, y luego venía como jóvenes nacidos en Euskadi. La pregunta es, ¿a qué se refiere con jóvenes nacidos en Euskadi? ¿A toda la población joven que nace en Euskadi? ¿O a los niños y las niñas que nacen de, vamos, que sus padres son extranjeros? ¿O es una familia mixta? ¿O sus abuelos son extranjeros? Porque es muy importante, porque si queremos fomentar el sentimiento de pertenencia y todo lo que se habla de la integración y todo eso, creo que es muy importante que las instituciones que reflejen eso, ¿no? Porque aquí yo me he quedado confuso, porque a lo mejor me equivoco, pero no sé si se refiere a toda la población o no. Esa es una parte. La segunda parte es con respecto a la educación. De verdad, que el gobierno vasco últimamente, en los últimos años, ha hecho un esfuerzo muy grande, pero la realidad es la que es. No es que lo que percibe la joven de origen extranjero, es una realidad que creo que a todas y todos sabemos. En tal municipio, pues hay tal colegio, es un gueto, es una realidad. Que espero que también eso, que desde el gobierno vasco que lo trabaje, porque es una realidad y que se ve y no se puede esconder. Es que ricasco. Vale, bueno, erantzungo izuet hizkuntzaren arabera, bale? Ez da, ni aurkeztu dituan datuak ereduen inguruan ez da non matrikulatu diren. Ez dira matrikulazio datuak, dira nora bideratu dituzten. Nora bideratu dituzten, ez dira matrikulazio datuak. Hau oso argi gelditu behar da, bale? Hau da, eta informazio hau ekarri dut, zetik gai hau oso sensiblea izan da, ez? Bideraketen eta hezkuntzan zaudeten pertsonen artean, ez? Bideraketarena oso gai sensiblea izan da, eta askotan, bueno, datuak agerian usten dute, kanpotik etorritako gazten artean, askotan gehienak bidali izan dituzte, historikoki A eredura. Datuak erakusten dute hori agian aldatzen ari direla. Zergaitik eta zer igotzen ari da D eredu eta B eredua. Hor baita ere, hezkuntza sistematik kezak egon direlako. Bai? Zaten, gazte hauek euskaldundu nahi baldin baditugu, beste eredu batzuk daude, ez da izartuko ereduen eztabaidan, ez? Baina bideraketa batzuk dira. Eta gero B eredua, baina gero baita ere ikusten dugu, badago jatorri atzerritarreko familiek aukeraketa egiten dutenean, datuek erakuste dutena da, gehienak matrikulatzen ari direla D eta B ereduan. Bai?
datuek hori matrikulazio datuek hori erakusten dute. Beredua zergaitik, bueno, ni uste dut beredua baita ere garrantzi handia duela, azkenean familiak egiten dute estrategia bat, familia guztiak egiten duten bezala, eta orduan hizkuntzaren arabera hor baita ere jokatu egiten dute.